Herrialdeak, pertsonak bezala, denborarekin ohartu dira espezializazioaren onuretaz, eta horregatik produktu eta zerbitzu espezifikoak ekoizten zentratu dira. Gaur egun, ez da beharrezkoa denetarik ekoiztea, baizik eta sektore espezifikoetan espezializatzea, produktu eta zerbitzu horiek atzerrian saldu, eta diru horrekin atzerritik behar duguna erosi. Aurreko gaietan ikasi genuen BPG-aren atal nagusi bat importazioak eta esportazioak zirela. Esan dugun moduan, herriak produktu eta zerbitzu batzuen ekoizpenean espezializatzen dira eta atzerrira esportatzen dituzte. Bai eta atzerritik importatu behar dituzten ondasun eta zerbitzuak. Gai honetan ikasiko dugu nazioarteko merkataritzaren onurak eta limitazioak zeintzuk diren, eta baita esportazioak eta importazioak nola konputatzen diren BPG-aren barnea. Adi egon, hurrengo bideoei.